Gauza gorra da hori. Eta bat entzako gorra da hori, elkanon imagen egitea, eta niri batez ere tortzen zat, nire aitonendik, argin baitzun aurren nengua. Bora, bora, marinela, marinela, joan biarregu. Kanpotik ez du dirudi, baina ondia dago. Metro terdi izan digu Txaberrek, eta impresionatu egiten du, hor azpian, olatu azpian, ezinik ibiltzea. Honena halako eta lehorrera. Kaixo, ongi etorri Kresalaren 10. saiora gaur Getxon gauz. Hemetik ikusi leike, Bizkaia zubia eta Getxok dituen 4 hondartzetatik 2. Oso programa interesgarria eskaintzeko prest. Eta, has gaitezen, betiko modun, Getxo apur bat hobeto ezagutzen. Getxo Bizkaiko kostaldean dago, eta Abrako badia du inguruan. Bilbotik 12 kilometrora dago. 11 eta 64 kilometro karratuko azalera du, eta 80.000 biztanletik gora. Getxoren jatorri historikoa, Erdi Aro beranduan dago, eta Santa Maria Elizarekin du lotura zuzena. Ordutik 18. mendearen bukaera arte, herri honetako biztanleak, nekazariak, abeltzainak eta arrantzaleak izan ziren. Hain justu, arrantzaleak Algorta auzoko kaian biltzen ziren. 19. mendean Areetako auzoa sortu zen, eta gutxira udako zona turistiko bihurtu zen. Dena dela Bilbo kanpoaldeko portua eraiki zutenean, Areetako hondartzan kaia ezarri zuten. Ondorioz, Algortako portuak ordezkatu eta hartu zuen turisten etorrera, eta Areeta bizitegi auzo bilakatu zen. Neguri auzoa 20. mendearen hasieran sortu zen, eta neguko egoitza bihurtu zen familia dirudunentzat. Ofizialki Getxo herriak 5 auzo ditu: Areeta, Algorta, Erromo, Neguri eta Andramari. Getxok duen erakargarritasuna, neurri handi batean, bere hondartzei esker da. Areeta, Ereaga, Arrigunaga, Azkorri eta Barinatxe. Getxora etorri eta nola utziko genuen aipatu gabe gure monumenturik garrantzitsuenetako bat, Bizkaiko zubia. 100 urte baino gehiago ditu, eta gaur arte 650 milioi lagunek, 650 milioi lagunek baino gehiagok zeharkatu dute Bilboko itsasadarra zubi honetako ontzitxoan. Kresala munduko zubi transbordadore zaharrenean sartu da, haren historia bertatik bertara ezagutzen. Bizkaia zubian gaude, munduko zubi transbordadore zaharrenean, eta hemen lan egiten dutenak bere lana azalduko digute.
izenak esaten duen bezala Bizkaiko zubia da. Ez da ez Portugaletekoa, ez Getxoko zubia, da Bizkaiko zubia. 4 urte, zubi barik egon zirela hemen Getxo eta Portugaleteko herriak, Gerra Zibila dela eta gero 1951 berriro inauguratu zuten, eta urte hartatik gaurko egunar arte, zubia dabil 24 ordu etengabe alde batetik bestera. Zubik ez dauka jaiegunik. If I could only get there, then I could enjoy who they're trying to be, who they're trying to fool. Let's change the mood right now. Turn down the lights, it's time to cool it down. Gerran ere, Gerra Zibilan, zubia Getxoko dorretan dinamita jarri zuten, erori izan, hala ere, kableak berdin-berdinak dira. Fidel, zenbat urte daramazu hemen lanean? 28. 28. Eta ontzitsua gidatzen duzu. Bai, aurrera eta atzera. Ateak izan ditut, barkuak zaintzen ditut eta abar. Orain hemen behan gaude, baina lehen goian egiten zenun lan, ezta? Bai, kabinan, 45 metroko altueran. Haze aldaketa. Bai, ikaragarria. Lehen kontrola eskuz egiten zen, eta orain dena automatikoa da, eta ontzitsua bakarrik joaten da. Ez duzu haizeak kontrolatu behar, ez da mugitzen, bera bakarrik doa. 4. barkila da. Laugarrena, bai, beste 3 egon ziren, baina hau da azkeneko hautxe da, eta esan dut zuten modun, 87an edo inauguratu zen. No, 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 no. If it don't matter to you, it don't matter to me. 1988an, igogailu panoramikoak inauguratu zituztela. Orain, urte hortar arte ezin zen goiko alderrira jun, baizik eta batzuk privilegiatu batzuk edo mantenimenduko jendea edo horrelako jendea, besterik ezin zen gora igon. Uda partean zubiak eta horrela, bai, gero daude ikastoletako txangoak, kanpotik datozen txangoak, baina neguan eta, hori, ez du denbora ona egiten ona igotzeko bezala. Katalan asko, baina, ingelesak ere, ezke mundu guztikoak, nik uste dut igo ditu dala emetik, ja. Nongoak zarete? Palmakoak. Lehen aldia da etortzen zaretela? Bai. Eta zer iruditzen zaizue? Hau, zeharo desberdina da, benetan. Azteko eta behin, eguraldi aldaketa. Atzo eguzkia zegoen, eta gaur ikeragarrizko hotza egiten du. Oh baby, just you and me. Even though I can't see you all the time, I gotta let you know you're on my mind. Even though I can't see you all the time. Kaixo, nongoak zarete? Tuterakoak. Aste santua pasatzera etorri zarete? Ez, aste santua pasata jaiegun batzuk hartu ditugu, eta ona etorri gara. Eta zubia lehen aldiz ikustera etorri zarete? Bai. Eta zer iruditzen zaizue? Ze hotza! Eta zubia beraz zer iruditzen zaizue? Arraroa, oso metalikoa. Ez dakit, inoiz ez dugu horrelakorik ikusi. Azaltzen diezu zubiaren historia ez dakit zer ezakina, baina askotan ez dira enteratzen. Gero esaten diezu galderaren bat eta galdetzen dizute adibidez zenbat metro dituen. Altura deko dorrea daukate 75 metro. Eta goiko ibilbidera arte 50 metro. Eta luzera 160. El puente para mí... Ni zorabiatu egiten naizenez, zubi ez zait bat ere gustatzen. Pertsona batzue, irtetzen dira hemen, edo besta batzuk ez, geratzen dira egun gailuan, eta bajatu nahi dut, eta bajatu behar zaiez. Ni pentsatzen dut UNESCO gizatearen ondare izendatu zuenegatik, jende gehiago etortzen dela. Nongoak zarete? Valentziakoak, Autieletik gatoz. Zure lehenengo aldia da hemen Euskadin? Bai, lehenengo aldia da. Eta zer moduz? Harrigarria da, eta oso polita. Asko gustatzen zaigu.
Eta zubia zer iruditzen zaizue? Zoragarria da. Ez dakit gauez argiak izango dituen, benetan oso polita da. Bilbo osoa ikusten da eta, primerakoa. Encantado. Bueno, jendeak galdetzen du ia Bilbo ikusten den. Eta nik ez. Noizbait ikusi alduzue horrelakorik? Ez, baina Eiffel dorrearen antzekoa da. Alberto Palacio bere ikasketak Parisen egin zituen. Eta ona bueltatzerakoan, bere asmoa zen zelan lotu Getxoko eta Portugaleteko herria. Eta Palaziok oso gustoko zeukan Eiffelen lanak. Oin dela lau urte erori izan hemen Portugaleteko alderdin jauzi izan kotxe bat, bere gidaiarekin uretara eta ito izan bai. Eta beste batzuk bakizun goizeko larunba goizetan eta domeka goizetan, bataren baten bide jauzi da bataren bat uretara. Eta ezustekorik? Baita ere. Norbait uretara joan da? Bai, hemengo norbait izan zen gainera uretara erori zena. Baina ez dizut esango nori izan zen. Antza, ni pentsali lehen nahiko itxastrafikoa zegoela. Eta istripuren bat egunan baten egon zen. Ontariko itxasontzi bat, ez dakit neurriak txarto kontrolatu edo trabesaino ikutu egin zuen. Bai, asko aldatu da. Lehen zubia goiztik kontrolatzen zen, eta denbora gehiago behar zen pasatzeko. Gu ontzitxoan egoten ginen, eta jendearekin hitz egiten genuen. Familia artekoa zen. Orain oso azkarra da, eta ez duzu denborarik. Zelako ikuspegi ederra hemetik ikusten dana, baina gauza arraroren bat bebai, gure realizadorea badakizu badabilela guri ziria sartzeko nahien azken programetan. Zeozer arraro ikusten baduzue, ohartarazi, idatzi. kresalaabildua.eitb.com kresalaabildua.eitb.com erreportaien artean edo irudien artean zeozer arraro ikusten baldin baduzue. Saiatuko gara gu akatsan bat edo topetan. Munduko itsasgizon handiari 4 urtetik behin ongietorria egiten diote beren herrian, Getarian. 1922an lehenengo desembarkoa, Elkanoren lehenengo desembarkoa egin zuten. Manuel Gorostiaga artean ume bat izan zen bere aitzitzek Elkanoren papera egiten zuenean. Orain Elkano bera da. Egun hartan, imagena beste baten egin behar dezu, itxura eraman behar dezu, eta txikitatik ania hori kusita, pixkatu dituta gabe, eta hoxe egiten dugu. Aldein egiten dituen behar ondo egitea eta geogeokua. Zer sentitzen duzu, Elkanoren papera egiterakoan? Gauza gorra da hori. Getaiar bat entzako gorra da hori, Elkanon imagena egitea, eta gero nahi batez ere, torzentzat, nire aitonendik, argin baizun aurrenengua, 1922 nintzalen nengua,
zentenarioa ospatuaz, eta, bueno, nire aitona egin zuen, urte askuan, garaia ditan gainez, urtero egiten zen dezenbarkua. Urtero egiten zen, gehora nire aitona lagata miel izaztek hartu zuen, eta geho orduan hasi ziren ja 4 urtetik behin egiten, urtero egin beharrean 4 urtetik behin egiten, 84 egin duela nik aurrenengoa, elkanon imagina, tripulante bezala lehendikan, gero handik gura eskotika, pues 4 urtetik behin, gaur arte. Ez normalki beti erreko semia. Erreko semia, azkenengo urte, ni ondaz guzi-guzitan beti erreko semia. Eta lehendik bai, urte batien uste dintzuela, baten bato beste sartu ditu, baina normalian erreko semia. Bizarrekin ni begarrekin dut. Nire aurrekoak ez zuen bizarrik, nahi tonak ez. Bizarrekin, ni gitxo gehiago, pues, ikusten nuan elkano, bizarrekin ni dezenbarko egiten nuan nian, tripulante bezala bizarrekin hartetzen nuan, eta geho, pues, elkano egiteko nahi iruditzaten itxura hobi emango nuela bizarrekin. Da, beti dezenbarko egiteko lagatzen nuen nire bizarra. Herriko jende guztia montatzen da, batzuek organizatzen, bestiak baila jartzen, bestiak jendiai zirkulazioak eta gauzak eta egiten, korua, bandan, gitxo, herri guztia implikatzen da joko honetan, nahi ez da personaje batek eraman, implikatu herri guztia egiten da. Bai, herriko jendia zaioten da, aurten mende dezenbarko eta aurten mendala eta txiki-txikitatik guguri nolako zuen da gure zaharrak bai, eta noiz tokatzen nahi, gaietzen da komatzatu, 3. urtia eta haitu, aurten da dezenbarko festetan da, urren urtian, da zean da. Herriak oso maite du egun hori. Jende ugari itortzen da, eta gura organizatzen, lana egun hartan herriko jendia entzeko goizetik anazten dira baiak eta jartzen, eta jendientzako gauzak organizatzen da, egun ura herriko jendientzako laneko eguna zaten da. Baina bestela ondo hartzen, guztua egiten da jendia. Surfak eztanda bortitza bizi du azken urteotan Euskal Herrian. Gure surflariak nazioartera atera dira lehiatzera eta munduko izarren ondoan, parez pare, ari dira borrokan, emaitza oso duinak lortzen gainera. Horren erakusletako bat dugu Txaber Trojaola surflari bakiotarra. Hain zuzen ere, bakiora jo dugu Txaberrengana, bere ibilbidearen berri jakin eta aitzakia horrekin olatu batzuk hartzera. Good morning, guys and gals. Here we are once again trying to figure out the true identity of this mysterious person that we have all come to know. Goizeko 8 dira eta bakion gaude. Txaber Trojaola surflari profesionalarekin geratu gara, haren ibilbidearen berri, jakiteko eta ikusten duzuen moduan, dagoen egoin bat surflari uretan daude. Aize handia dago, hori da hori, afizioa. Goazen Txaberrengan. Gaur ze itxura dago honek? Bueno, itxasoa polita dau. Normalean gehiegi igo behar da, baina itxasoa, ze parteak direz sartuko dara itxasoa, baina bueno, ez da gehiegi igo. Gero eta handiago dau. Baina ez hainbeste ondino mundakara juteko da metik mugitzeko, ze ondino itxasoa jago behar da. Vale. Ba, bueno, igual arratsalderako edo... Aldatzea goaz, handik ez da erabaki, zein godeun, baina bueno. Txaberrekin aldatuko geha, eta ikusiko dugu, badirudi, hemen, bakian gatuko geha. Zein berdan ogila irabazteko. Ogila irabazteko, krisis edola pentsatu zein berdan. Egualdi kabroi honekin, egoaize hotz honekin, putzuta sartu bergo. Baina, bueno, danetik inberrazio. Gure eta goizoko zazpitan jotean lanea, egunero. Amare bai, así que, venga, ureta, Txaber Trojaolarekin. Pereza, ez da? No. Igo! Negoa, ondino. Egurra!
txikitan algortan bizine baina beti bakion udan da asteburutan 10 urte gazia ona etorri neban bizitzera. Da txikitan kortxarekin nengoen, ez, mugiarekin. Nire anaia tablarekin zegoen, da berak esan zidan, jode, venga, frogatu behar dozu, da frogatu, da azkenean tabla egun baten frogatu nuen, da frogatu nuen egunetatik, ja segituan hartu nuen tabla eta aldatu nuen. Bidai asko direz, urtean zehar bidai asko, da apur bat hori da daukan aldeo gogorrena, ez, da txapelketena, bueno, kompetizioa da. Eta beldurra sartzen bada, buelta lehorre, ezta? Kanpora. Zaketek edoitek, sartu horretik? Baina korrikan etortzen da, etxetik. Pixka berotzeko, ezta? Korrikan ja berotuta da... Horrekin ja... Beira. Gizona atrapateik horrek. Azkenean da, zu egiten duzuna da gustatzen zaizuna egiten, igual urte batzuk tiratzeko eta ondo. Sorte baldin badeko zu eta oso ondo dijoa gehiago emongo du, ez? Bizitzeko, eta baina, bueno, ez da erraza, da momentu hau bai ez direz erraza, inorentzako, da, bueno, saiatzen zara, da hori azkenean sortea bai da, ez? Venga! Bagoaz, ia bizik etortzea. Bueno, kanpotik ez du dirudi, baina ondia dago. Metro terdi izan digu Txaberrek, eta impresionatu egiten du, hor azpian, olatu azpian, ezinik ibiltzea. Honena alakoetan, lehorrera, duda gabe. Azkenean olatuak ez da futbol moduan edo beste kirol baten moduan, ez hor dagoela kantxa, da hor egongo da, da ez da mugituko hortik, olatua mugitzen direz, bilatu behar da. Bakion, ez da jende gehiagi, baina beste ondatze askotan, jende pioa da, lehenengo ordutikan. Da, bueno, bai garari bez, ostirala da, bueno, arratsaldean egongo da jende espeteta. Bai. A ver, vamos. Bai, bada baten bat. Hor, bi olatuko harrapaten hau eta... Bai, eski hor, Maria Antana bat jartzen da ogortzo hor, baina, bueno. Erki, bueno, lagunak. Venga, hor. Itsasargi ugari daude Euskal Herrian, Galeako itsasargi hause bezalase. Eta duela aste gutxi, barrutik ezagutzeko aukera ere bai, behintzet batzuk. Lekeitioko Santa Catalina itsasargia ari gara, Kresala saioak ezin zuen ondo ezagutzeko aukera galdu. Santa Catalina itsasmuturrean gaoz, eta hau da Santa Catalinako faruen. Faru hau bigarren mailako faru bat da, Matxitxako eta Zumaia faruen, Getari faruen artean, hor direz lehengo mailakuek. Eta bueno, ondala gitxirarte, martxan egon da, baina faru beti egongo da martxan, linternia guk ez dugu ikutzen. Baina guk erabiltzen dugu zen azpigitxuraz da fareroaren etxia eta fareroen ordezkoaren etxia. Bertan, ze sortu nahi dugu? Navigazio teknologiaren inguruko interpretazio zentro bat. Itsasargi honek, faro honek urte asko dauka. Bai, lehen atara dugu kontuak eta uste dut, 200 urte ingo dituzela laster, hemendik urte bire. Azken finean zera da, arrantzale batek ze sentitzen da ben itxasun da honian eta itsasargia ikusten da benien, ja, etxeraz datorrenian.
horretxe sensazioak, horrek danak, ze ezagupen eukibidaben navigazioen inguruan. Orduan zentrua 3 salatan antolatuta dago, lehengoko salan kontzeptu batzuk azaltze eusku navigazio teknologiaren inguruan, latitudia, longitudia, izarrak, gero horrek danak ikasi eta gero, gonbidatutik gaituz nabigatzen eta simuladorean sartzen gara. Bertan itxen dugu txango txikitsu bat, Lekeitxo eta Elantxobe artean. Eta azken gelan, azken salan, Lekeitxoko portura heltzen gara. Hemen jendea etortzen danean, bertan esertzen da eta itsasoan balego bezala, ezta? Bai, hala da, eta gure ustez oso ondo lograta dago irteten dire portutik, Lekeitxoko portutik eta Elantxobeko bidia hartzen dabe, txango txikitsu bat eitzeko. Zenbat irauten du, txango horrek? 20 minutu gitxi gora bera, ustekabe txikitsu bategaz. Bai, hori sorpresa. Bai, itxiengo. Jendea etor dadila ikustera. Bai. Konturatu ginen momentu baten Lekeitxo dekozela baliabide asko itsas munduari lotuta. Hau da, herri arrantzalea gara, kostaldeko herri guztien modura. Eta horre baliabidea batzuk galtzeko zorian egon zin, beste batzuk erabili barik, hau izan zan kasua. Orduan, pentsagenduan, balizion jartzeko aukeri dekogula, eta balizion jarri eta gero, difusio bat emateko, eta jendiari erakutsi zer nahi dugun erosa herri mota garen. Iruzutabe dekoz proiektu honek, batek da ondarine, kulturala, ondarea berez berreskurratzea eta mantentzia, bigarrena izango zen ekonomikua, ze balizion jartzen dozun momentuan, aldotzazu erabilpen ekonomiko bat eman eta hor, ondaria mantentzeko balizio dau, eta hirugarrena eta oso garrantzitsua soziala. Ze hor nahi dugun aisladatu da geure nortasuna, geure kultura eta guk garina herri modura. Bilboko portuko agintarizeak ez oskun ipini inongo pegarik, eta sinistuen jabe gure proiektuengan eta pospozik gaoz bai. Itsasargia beti da toki simboliko bat, ezta jente asko etortzen da egunero pasioan neonarte, eta batzuntzako bertora bajatzia bakarrik ongo terrazara ikusteko itsasargia aurretik izan da kriston esperientzia. Arrantzaleak ontzirik gabe, ez dira inoiz aurkitu, beraz ontziak egiten ere, norbait behar da aritu, dena eraiki eta estaliz, horren beste zirrikitu, ontzioletan zenbat langile, dutenak nahiko meritu, lehorrean lan eginagatik, itsasoak bizi ditu. Museo, liburu eta pelikuletan jaso izan da euskaldunok hasieratik itsasoarekin izandako harremana. Hala ere, asko dago azaltzeko eta ikertzeko. Horregaitzik, Kresala saioan tarte berezia eskaini nahi diogu gure itsas historiari. Euskaldunak eta itsasoak oso lotuta, eskonduta esanitxeke daudela. Ze barrukaldekoak burdinatik bizi izan ziren eta itsasoaldekoak itsasora jo behar. Eski, bai arrantzara eta bai merkataritzara, eta ikusten da Euskaldunak itsasoaldetik itsasora begira bizi izan direla hainbeste denboran. Oso erdierotik bentzet ezagutzen dugunez. Itsasoari lotuta egon gara betidanik, aurrez aurreki dugu, baina bertara murgildu edo nabigatzen eta hasi, 11. 12. mendean esaten da, hasi zela, apur bat berandu, mendetan eta mendetan erromatarrei begiratu nola egiten zuten, gero normandoen eskutik ere ikasi genuela esaten da, eta hortik abiatu ginen pixka bat nabigatzera.
lehenbiziko euskaldunak oso goiz orokorrean ikusita, ze beste batzuk ere oso berandu atera zirelako beste herri batzuk. Orduan esan daiteke euskaldunak oso aintzindariek izan direla, itsasoari begira. Adibidez, balea arrantzan, balea eizean, euskaldunak izan ziren lehenbizikoetakoak. Hemen ezagutzen dugu, hemengo armarrietan da, herriko armarrietan eta 12-13 mendean dagoeneko balea dala ikurra, euskaldunen ikurra. Euskaldunentzako merkataritza eta itsas merkataritza oso garrantzitsua izan da. Begira, hemengo produktua, bai arrantza, bai burdina, kanpora ere behar zen, noski. Bestela ez zegoen garirik, oliorik eta beste janaririk hartzeko. Eta orduan zabaldu ziren bai Mediterraneo ingurura, bai bere Atlantikoko portu importanteenetakora, adibidez Sevilla 16. mendean nolabait egin zen Ameriketako trampolina bezala, nolabait abia puntu bezala, eta Sevillan euskaldunak oso garrantzituak izan ziren, bertan Calde Castro eta berak nagusitu ziren. Gerora Amerika euskaldunentzako beren, ez dakit, beste provintzia bezala izan zen, eta merkataritza ez dago bakarrik hor, baizik eta ternuatik ekarritako olioa eta balea bizarrak eta nolabait saltzeko. Erdi Aroan, bidez hemen inguruan, bai Kantaurian, eta baita ere Italiaruntz ere joten ziren. Oso ezaguna da Italian euskaldunak izan zuten presentzia. Gero krisialdia etortzen da 17. mendean, eta 18. mendean beste invento txiki bat agertzen dugu, nolabait konpainiekin, konpainia de Caracas, konpainia de Filipina, eta beste nolabait beste invento batzukin, nolabait dirua ere ekartzen duten horrela, Venezuelako harremanetan, eta handik kakaoa ekartzen da, tabakoa ekartzen da horrela. Gero 19. mendean nahiko istilutsua da, baina ikusten dugu berriz ere, 20. mendean arrantza kontua, pizbekin ternuara berriz joaten direla, baina ikusten da, azkenean bai 20. bukaeran eta batez ere 21. mendean, itsaszaleak izan gerala, baina orain beste batzuen eskuetan ari gerala izten itsasoko mundu hori. Nolabait zaila da, oso gogorra da, eta nahiago dugu kanpotarren eskuetan iztea gu beran sartzea baino. Euskaldunon oso berezko ezaugarri da bat egiten dugunean abestea, lagunarte txikienetik hasi eta gure abesbatza handietaraino. Behin getxora hurbilduta ezin genuen utzi aipatu gabe 80 urte, baino gehiago dituen bihotzalai korua. 75 ahots basuz osaturiko abesbatza hutsik egin gabe, astero biltzen da entseguak egiteko. Ezagutu ditzagun.
Bihotzalai abesbatza taldekidekin gaude eta beraiekin joango gara Algortako Gaitzarratik bera. Abesbatza 1923 urtean sortu zen, Eliz koru moduan San Nikolas Barikoaren parrokian. 76. urtean, Gaintzarekin, hor goian ikusi dugun horrekin, abesbatza lehiaketetan parte hartzen hasi zen, baina sortu 23an sortu zen. Euskal Herriko semiak era, zorrio duna bizia, beraren alde emango deun, zainetako dolguzia. Euskal Herriko semiak era, zorrio duna bizia, beraren alde emango deun, zainetako dolguzia. Bere legeta hizkuntza ederrari, degunaitasun handia. Hilate oio egingo dugu, bizi beti Euskal Herria. Bere legeta hizkuntza ederrari. 56 abeslari inguru gara orain eta 2 asteko daude. 60 inguru biltzen gara. Oio egingo dugu, bizi beti Euskal Herria. ¡Hala, pa'l puerto! Pues un coro de voces graves porque... Ahots basuko abesbatza gara. 23. urtean Elizan gizonek emakumeek baino gehiago abesten zuten eta. Iaia gizonek bakarrik abesten zuten. Beraz, ahots basuko koru moduan sortu zen, eta bere historia osoan horrelakoa izan da. Errepertorio zabala du, errusiar abesbatzetatik eta gure folkloretik hartua, baina beti ere gizonezkoentzat. Portu hau benetarik izan da, beti izan da, jendez pila, jendez beteta izan dako kai bat, zegatik? Bueno, lehenengo eta behin oso polita delako, ez da? Gero, bere jatetxea dekoz, bere tabernak, eta hori, giro polit bat ematen diotze. Orain ja arrantzalerik ez daude, bakarrik bi, bai, gainera hemen bertan Portuzarrean bizi dira, eta itxosoan ibiltzen dira,
beren bizimodua arrantza da, ez da? Baina bestela jentea ez da ateratzen itsasora, baizik, bakoitzak bere lanadeko, ez dakit, fabriketan edo komertzioetan edo, bakoitza alden lekuan, ez da? Nongoak zarete? Tarragonakoak, Kataluniakoak. Eta zer iruditzen zaizue hau? Ederra, oso ederra. Oso gustuko dugu, eta itsasgiro polita eta alaia dago. Jende asko gaude hemen eta abesbatzarena oso momentu ederra izan da. Gure gazteen ingurua aldatu da, gure garaitik ona. Eta orain honelako abesbatzetan abestea ez da hain ohikoa, eta, baina gu pentsatzen dugu etorkizunean lortuko dugula, berriro ekartzea gazteria honelako abesbatzeko modua. Madre, sin ti me quedo, qué triste es ya mi vida, barquilla sin naufragas, me alejo tristemente, pensando Itsaspeko mundu ilun eta zabalean oinarrituta, makina bat istorio sortu dituzte izaki edo pertsonaia misteriotsuekin. Horrelakoa da gaueko harrapari hau ere, itsasaingira, krustazeoak, txibiak eta arrainak janez elikatzen da. 3 metroko luzera izan dezake animalia honek. Sugeen antzekoa da, eta itsasondoan bizi da, hondar eta arroka tartean. Hain zuzen ere, arroken pitzaduretan ezkutatzen da. Hozkada batekin, bere harrapakinen aragizati handiak erauzi ditzake. Horretarako, gorputza etengabe biratzen du, luzetarako mugimenduak eginez. Itsasaingirek orbainak izaten dituzte, batez ere, horren gustuko dituzten txibien bentosengatik. Gure gaurko sukaldaritza tartean, Aixerrotako Kubita jatetxera joango gara. Hango errotan Lagaleako itsas labarretako kokaleku paregabean, Jose Luis Martínez eta bere sendiak harritsu egingo gaitxue. Bueno, Julen, Kubita Aixerrota jatetxean gaude eta ikusten dugunez, arraina lantzen duzue sukaldean. Arrain ona gainera.
Tira, nondik ekartzen duzue? Egunekoa dela ematen du. Bai, Galizia eta Asturiasetik ekartzen dugu. Denetarik ikusten dugu hemen. Normalean zein arrain mota ekartzen duzue zuen jatetxera? Barbarinak, legatza, meroa, errobailoa, kokotxak, lupia, bisigua, mi arraina. Arraina prestatzeko truku berezirik baduzue edo jalearen arabera egiten duzue? Lehenik, arrainak freskoa eta ona izan behar du, gero ondo zaindu, oskailuan. Begira, atzo kendu nizkioan gezurrak. Hemen ditugu solomoak oskailuan, temperatura egokian. Ondoren, eskatzen duten moduan prestatzen ditugu kontsumitzeko. Ikusten dugunez, 2 plater ditugu mahai gainean. Az gaitezen ukitu beltza duenarekin. Honi, erdi eta erdi deitzen diogu. Legatz errazio erdia, txipiroi errazio erdiarekin ikusten duzunez, txipiroiak freskoak dira, saltza egiten dugu, gero salteatu, eta gero, euren saltzarekin aurkezten ditugu. Erdi eta erdi da honen izena. Eta ezkerrean beste erabateko osagarria eta zaporea dugu. Legatz berbera da, baina errazio erdia, pipergorri errazio erdiarekin. Legatz solomoa prest dugunean, gatza bota, zertxo bait zanpatu, eta olioa bere puntuan izan behar dugu. Oso beroa badago, arrautza ilun geratzen da. Legatza pixkanak egin behar da. Alde batetik hazten gara, eta gero, buelta ematen diogu. Lehortu egingo litzateke, gehiegi eginez gero. Hemen, Kubita Aixerrota jatetxean kokotxa nola prestatzen duzue? Burua kenduta, kokotxa hemen ikusten duguna da. Jendea nahaztu egiten da. Zartagin hartu, olioak ez du egon behar ez hotz eta ez bero. Baratxuria bota eta gero kokotxa. Zu basuan egosi behar da. Perrezila bota eta zutik kendu. Platerera atera horretik, pixka bat mugitu, pilpilian bezala eta ez du besterik. Noski, kokotxak ona izan behar du. Txarra edo zaharra bada, saltxa ez da loditzen. Hori da, azken batean... Ez dara mairinik, soilik olioa, kokotxa, baratxuria eta perrezila.
hauxe izan da dena, gaur getxon egon gara, datorren astean Donostian izango gara. Badakizue, zeuentzako badaukigule prest, elbide elektronikoa, kresala@eitb.com. Horra, bidali aldo zuez, nahi dozuezan danak. Iradokizunak, idazkiak, eta metik aurrera garrantzitsua bideoak ere, zeuek grabaturiko bideoak itxosuen, bidali bebai elbide horretara, kresala@eitb.com. Besterik ez, datorren astean, Donostian ikusiko dugu alkar. Gero arte.